Zuria, gorria, beltza, ez dira hortzadarraren koloreak ezta herrialde bateko banderarenak ere, txakolinak izan ditzakeen koloreak baizik. Txakolinaren historia ulertzeko iraganera egin behar dugu salto 12-13 mendeetara hain zuzen ere. Izan ere, mende horietatik aurrera egin zitzaion mahastigintzari, beti ere norbere buruarentzat eta bertokoentzat ekoizteko helburuaz. 14. mendean, Bizkaiko hainbat herrik besteak beste Lekeitio, Bilbo edo Portugaletek bertoko ardoak erregulatu eta babesten zituzten haien ordenantzetan, atzerritik zetosten ardauen aurrean. Kostaldeko hiriguneetan bilatu ziren mahastiak, hau da Bilbon eta azken honen itsasadarrean, besteak beste Lekeition edota Gernikan. Hala ere, barrualdean ere bazeuden, besteak beste Enkarterrin eta Urduñan. Hala ere, Bizkaian txakolina izenaren lehenengo erreferentzia idatziak ez ziren 17. mendera arte agertu, Gordesolan eta Balmasedan zuzen ere, ardoak txakolina izenez ezagutzen hasi zirelarik bertan. Bazterrian desegitera Telizterreaino inguratu den Baina garaitxarrak etorri ziren txakolinarentzat. Izan ere, mahastizaintzako gaixotasunak agertu ziren. Horrekin batera, aldaketak eman ziren gizartean, atzerriko arduekiko lehia piztu zen eta industrializazioa nagusitu zen. Hau dela eta 1881 urtean, erroldatutako 2874 hektareen zati handi bat desagertu egin zen. 80ko hamarkadaren erdialdean berriz mahastia berreskuratu zen. Honi esker, Eusko Jaurlaritzak Bizkaiko txakolina deitura behin betiko onetsi zuen. Ardo zuriak dira gehienak, baina gorriak eta beltzak ere aurki daitezke. Haien kolorea edozein dela, argi dagoena da ardo berezitzat hartzen direla, besteak beste itsasoaren eraginpean izan ohi direlako. Hala ere, arau guztietan omen dago salbuespena eta halaxe da Munetaberri txakolinaren kasuan, izan ere hau kostaldean egon beharkoan Bilbon bertan dago. Arraiz mendirako bidean aurkitzen dugu Munetaberri txakolinaren etxea, Munetagoiko izeneko baserria zuzen ere. Historia luze baten lekuko dira baserri honetako hormak. Izan ere, itxura berria estreinatu badu ere, urte asko dituen baserria dugu hau, egitura berriak eusten dielarik, urtez urte baserri honetako hormek isilpean mantendu dituzten istorioei. Orain, baserri hau erronka berri baten testigu izango da, Munetaberri txakolinaren historiaren lekuko hain zuzen ere. Eta nien naiz arrezkeroeni Baserriaren historia familia baten baserri da, nire familiarena, eta hemen bizi ziren nire aitzitzeak, eta nire ama eta nire osaba. Gero egon zen momentu baten ez zela erabili, eta orain dela 10 urte edo hasi ginen obrak egiten eta berreskuratu genuen baserria. Gero uste dut ideia ona izan genuela eta mahastea jarri genuen. Bilbon aitzitik egon zen mahasti asko hemen, baina orain bazegoen ez behintzat handize. Orduan saiatu ginen eta 2006. urtean lehenengo produkzioa izan genuen. Hasi berriak badira ere jatorrizko deituraren Bizkaiko Kontseilu Arautzaileak eskainitako jatorrizko deitura duen Bilboko txakolina da hau. Bilboko mahastiak ez zeuden sartuta Bizkaiko txakolinaren denominazioan. Saiatu ginen jarri aurretik sartzea Bizkaiko txakolina Bilbokoa delako eta lortu genuen, baina gero igual gu bakarra gara. Ondino, baina gero igual egon daiteke beste bat. Gu behintzat 6,5 hektarea ditugu, eta behar bada tal bada, saiatuko gara gehiago jartzen. Zabalera handiko lurzoruak inguratzen du baserria, berezitasunez beteriko mahastien koloreek estaltzen dutelarik lurra. Kolore bizia eta baita zapore bizia ere. Izan ere, merkatuan txakolina askorekin lehiatu behar badut ere, honek batitu zenbait berezitasun. Izan ere, fruta usaineko zaporea dauka eta gainera Bilboko txakolina bakarra da. Azken honek, kasu askotan harridura sortzen duela onartzen du Silbiak, baina apurka-apurka jendeak gero eta gehiago ezagutzen duela ere azaldu nahi izan du.
Alde batetik, Ondarra Bitxuri bakarra dagoela, ez dugu beste bat erabiltzan, oso afrutau deritzote, eta gainera orientazioa hegoaldekoa da, eta orduan uste dugu hobeagoa dela. Eta Bilbon dagoela, ez dago ez kostaldean, ez ezebez, barruen dago. Jendea galdetzen dago, Bilbon baldau, bai Bilbon, jendeari arraroa iruditzen zaio Bilbon egotea, baina badirudi jendea ohartzerari dela Bilbon aztia daukagula. Saiatuko gara Bilboko txakolina bezala saltzen. Bilbon oso arraroa denez, jendeak hasieran esaten du Bilbon txakolina, baina gero probatzen dauenean, azkenean produktua ona bada, izena hartu ahalko du. Hemen ez dugunez ondino bodegarik, ez dugu infrastrukturarik ez da, orduan Larrabetxun gu hemen bendimia egiten da irailaren amaieran, urriaren hasieran, hartzen dutugu matz guztiak eta kamioiez iturri aldera eramaten dugu. Gero han egiten dabe txakolina gure gustura eta gero gu banatzen dugu. Hasiera zelakoa izan zen galdetzean argi eta garbi dauka. Hasiera guztiak bezalako zea izan zela hiena, hau da, gogorra, baina hori bai, polita, oso polita. Gogorra, hasiera guztia gogorrak izaten dira, baina asko animatu ginen, familia batez ere, eta badirudi ondo atera dela. Polita da negozio familiar hau izatea. Lehenengo eta behin hasi ginen Gran Bilbao deritzonaren bidean hor saltzean, baina gero ez dakigu, saiatuko gara Gipuzkoan oso zaila da sartzea, baina saiatuko gara Alaban, baina behintzat guretzat importantena dela Bilbon eta inguraldean. Bidean aurkitu dituzten zailtasun guztien artean, oztoporik handiena merkatuan sartzea izan omen da, lehiakidez beteriko ikerilakuan ikerigin behar izan baitute. Gero eta txakoli gehiago daude eta oso zaila da sartzea. Gainera presioak badaude batzuk oso ezin duzu jarri ez merkeegia, garestiegia. Munetagoiko du izena baserri honek. Baserria zahar berritu dute eta beraz baserri berria dau, txakolina bezain berria. Beraz, biak batu eta txakolinaren izena aurkitu zuten, Muneta Berria zuzen ere. Baserri hau Muneta deitzen zen, eta berria egin genuenez, jarri genuen Muneta Berri, eguneratzeko. Lan honek fase ezberdinak ditu, bakoitzak bere zailtasunak dituerarik, baina hori bai, Silviak argi dauka zein den bere ustez faserik politena. Segun zein aldian gauden, esan dizuenez, irailaren amaieratik, hortik hor amaitzen da prozesua, eta gero vendimia amaitzen danean, poda egin behar da, dana garbitu, gero ikusten duzuenez dena orain, hasi dira oztoak hasitzen, baina poda egin behar da, gero herbizidak eman, eta hori guztia. Eta gero kontrolatzen joan usta, ia nola hartu duen sukrea edo ez, gutxi gora bera hori da. Niretzat ustaren garaia da politena. Hori ikusten duzu benetan urtean egin duzun lana. Gero Larrabetxura doanez botilan sartzea, hori ez duzu ikusten, eta gero saldu bai da polita, baina nire ustez usta politena da. Egia alda, heriotzaren lumak lurreratuko nauenian bizitzak berdintxu iraunen duela munduan. Nilda Biaramonia